Saltzen da. Beraz, gauza horiek historiak oso argi erakusten dizkigu. Eta horrek ondorio batzuk usten ditu, eta elkarrepaitu baino gehiago zen bide honetatik horrela ebiltzak ondorio hauetara ekarri gaitu. Eta orain daukagun egoera segregatuta gauden herri bat izanik, eta hala ere bizirik etorri gara, zergatik herrigintzan egin dalako. Naziogintzan zergatik burujabe gara ez daukagu egitura kendu arren. Euskal sistema publikorik ezin du egon geure estatua berreskuratu arte, kendu diguten. Eta gero nahi dugun moduko egingo dugu, baina lehenengo euki egin behar da. Da erabaki egitura gizartekide moduan geuk nahi dugun erabaki egitura. Eta horretan, espainola baino askoz denbora gehiagoko eskarmentua daukagu egoki egindakoa. Hain egoki, izkutatzen duten arren, Shakespearek, ja 16. mendetik ari zen esaten, kulturalki Europan oso mirestua zelako Euskaldunon egoera, Nafar estatua zen hortan, Nafar Erresuman. Eta ez den zuen, Nafarroak mundua liluratuko du. Kontxo, askar dedikatu zen ingurua kentzea, ez? Ez dugun euki da, inoren gainetik ipintzeko joera, gure egunerokotasunean, Kastilak euki duen bezala. Bueno, Kastila, gero Espainia izan arte. Frantziak berdin, Inglaterra berdin, imperio esperientzia handia daude. Guk ez dugu hori euki. Eta herriak egitearen indarra da, orain arte bizirik mantentzen gaituena. Gauden profesionalak, bai osasunean, bai hezkuntzan, hori Edgar Morinek argi esaten du, Estatu modernoen sorreran lehenengo gauza, menpeko gizarte bat lortzeko, egin zutena estatuak da, bi eremu nagusi bere agartu, ez? Ordura arte, herriak bere kontura egiten zituenak. Ez ziren eremu berreziak egitura politikoetan kontsideratzen zirenak. Ez hezkuntza eta ez osasuna. Biak hartu zituen esateko gurera. Zertarako, zerbitzu hobea emateko, ez menpeko hartzeko gizartea industrializazio garairako. Eta gauza horietaz jabetu behar dugu, kontrarioak egin gabe da ezagutu jakin gauza nola dauden, eta gero ikusi zer estrategia nahi dugun horretara ailegatzeko, eta hori garbi eukitzetik aparte, egunerokotasuna gero zaintu egin behar da, egunero dutxa bat hartzeko danok, zena joen ni hankasartza guk egiten ari naiz, eta horrela aldatuko dut, eta hau argi daukagu, eta zer daukagu argi? Herrigintza guretzat estrategikoa dela. Batzuk ari dire, horrek egiz. Bai, baina... Espainian epai baten arabera, hemengo hezkuntza, hemengo, EAE-ko hezkuntza ituna egingote, esparro eleaniztazu, eleaniztun orokortu baten alde. Edo... Zeinek sinesten du... Nire kasuakoan enoko 25, gutxik ez... Baina zeinek sinesten du gaur daukagun egitura politikoak zuzendu dezakenik. Ni nola joango naiz epaitzera geure alderdi politikoak egitura horretan erabakimenik ez badukate? Ez daukate. Nei ez hasi konparatzen publiko irakasleak eta ikasoletako irakasleak. Ez, bi eremu desberdin dira, eta publiko irakasleak ez daukate erabakimenik. Nik ez ditut epaitu. Erantzunkizunik ezin diet eskatu erabakimenik ez daukan inori. Ez da politikoa ere. Argi esaten badute Espainiatik, eta danok telebistan urtetan ikusten ari gara, elkarrizketan ez orain bakarrik katalanekin. Ikusten ari gara. Zerak, elkarrizketa batetan Masi argi esan zion Felipe Gonzálezek. Gero Zapaterok ere bai, Sánchezek ere bai. Aizu, kontuz, hezkuntzan ez dago transferentziarik eginda, hezkuntzako transferentziarik dago. Eguneko 45 baimena kudeaketan, ez erabakimenetan. Orduan zer ari gara ezigitzen eman ezin duenari? Ez daukat erabakitzerik. Nien naiz distraituko inoren kontra ipintzen ezin bat dute.
Zer eziko naiz, ikastoletako irakasleen kontra inglesarekin zer egiten dutelako bestea edo ez, eta edo gurasoen kontra ez direlako bustitzen, bueno, hor da guk sartu gaitezkena, nazio mailan ahalmena badaukagu gauza batekin. Oso argi astu gabe kontutan eduki behar duguna. Ipini gaitezen ikastoletan. Alemanian aurrean Mathilde Skolskaren referentziarekin 1918an erabaki zen ikastolak egitea eredu horren arabera. Eta zer egiten da? Estatuak menpeko hartuta dauzkanez, arek agintzen duena bai edo bai zentru guztiak bete beharra dago. Bestela, titulori gabe geldituko lirateke gure ikasleak. Baina ez bakarrik Espainian ez emateko edo Frantzian ez emateko, Europa osoan orain adostasuna eginda dagota. Beraz, lanerako aukera kenduko genizkioke. Beraz, hori bete behar da ez arriskatzeko gazten etorkizuna. Baina hortik gorakoak ez dauka estatuak sartzerik.